Udalak urriaren hasieran argitaratu du plan orokorra aldatzeko prozesuaren hasiera. Otis multinazionalak honako proiektu hau egin ahal izan dezan. 456 etxe bizitza, 9 solairu edo gehiagoko torreak, jarduera ekonomikoetarako pabilioi guztiak eraistea eta eremuan dagoen 12 etxe bizitzako bizitegi eraikina botatzea. 20.000 metro karratutik gorako eremuan, hektareako 200 etxe bizitza baino gehiagoko dentsitate gordina ematen du horrek. Espazio libretarako azalaren zati bat, etxe bizitzako puru handitzaren ondorioz legez dagokiona, erregeneara, igeldora, eramaten da, zehazki 5.600 metro karratu. Erreran, kezka eta aserrea zabaltzen ari dira, arrazoi abengatik. Aurka egiteko arrazoiak hauek dira. Historikoki, Errera, 60 eta 70ko hamarkadetako hirigintzak gogor zigortutako komunitatea da, eta horren ondorioz, honako ingurua dugu. Errepidez, trenbidez eta pasabidez gainezka. Dotaziorik gabe, espazio libre, lorategi, ekipamendu eta oinarrizko zerbitzu publikoen erabateko gabeziarekin. Azken finean, 1500 bizilagun baino gehiagoko komunitate bat, altzarekin batera masifikatuta dagoena eta biziberritzeko eta hornitzeko beharra duena, eta etxe bizitza eta auto gehiago jasan ezin dituena. Zardoia Otiseko eremuari dagokionez, udala etxe bizitzako puro handitzen ari da neurri gabe. 2016 urtean, lehen hirigintza hitzarmenean, 188 etxe bizitza ziren. 2019 urtean, 360, eta orain, 456. Neurriz kanpoko, arrazirik gabeko eta aurrekaririk gabeko azkundea. Dentsitatea hektareako 200 etxe bizitza baino gehiagotara eramaten duena. Pentsa bedi, lurzoruaren legearen gomendioa 75 zela, eta salbuespen gisa 100. Inguruarekin alderatuz gero, Arrobietako eremu mugakidea 523 etxe bizitza daude. 40.000 metro karratuko eremurako, hau da, 130 etxe bizitza hektareako. Gaur egun garatzen ari den hiriko beste eremu bat aztertzen badugu, Loiola, 282 etxe bizitza ditugu, 75.000 metro karratuko eremurako, eta 142 berdeguneak. Datuak, berez, adierazten dute eta argusten dute lortu nahi dut dentsitatea gehiegizkoa dela. Plan orokorraren aldaketa puntual baten bidez egiten da, hau da, nahierako espediente baten bidez, salbuespen gisa, batez ere plan orokorra berrikusteko prozesuan bete-betean gaudenean. Izan ere, prozesu horretan eztabaidatu behar dira hiri antolatzeko irizpideak eta helburuak, eta lurzoruak okupatzeko eta erabilerak antolatzeko printzipioak. Gaur egun, hirigintza arautzen duten printzipio guztien aurka eta printzipio horiek gainera berrikuspenaren printzipio gidari gisa hartzen dira, auzoko jarduera ekonomikoen sare guztia suntsitzen da, erabileren nahastearen, iraunkortasunaren eta barren aurka. Ez da inolaz ere baloratzen 400 kotxe baino gehiagoko trafikoa sortuko dela dagoeneko saturatuta dagoen Errerako puntu batean. Espazio libreen aurreikuspena ez da nahikoa eta zekena da. Eremuan ere ez dira antolatzen legez dagozkion metroak, eta hiriaren beste muturera eramaten dira. Igeldora joan beharko dugu dagokigun parkean paseatzera, haserrea sortzen du honek. Loiolako adibidera itzultzen bagara, hektareako 44 etxe bizitzako dentsitatearekin, hau da, Errerakoa baino askoz atseginagoa, espazio libreak, parkeak eta lorategiak 17.428 metro karratu izango dira, hau da, Errera baino bi aldiz gehiago. Ez dugu onartuko, Errerako komunitateari legez dagozkion espazio libreak lapurtzea, udalak beti egiten duen bezala. Orain ez. Azken batean, eragiketa honek Otis multinazionalaren interes espekulatiboari erantzuten dio soilik. Udalaren jardunari esker fabrikako lurzoruaren balioa biderkatuko baitu. Eta hori guztia etorkizuneko etxebizitza erosleen eta Errerako bizilagunen kontura saturazio puntu nartezun batera iritsiko baita. Salatzen dugu udalak enpresaren zerbitzura diharduela eta Otis multinazionalaren hirigintzako iruzurrari laguntzen duela. Diola. Aldarrikatzen dugu, badagoela aukera. Errerako eremu publikoa birsortu eta birgaitzeko. Geratzen zegoen azken espazio horretan. 15.000 metro karratuko lorategi plaza handi bat egitea. Tratamendu berde bizikoa, aisialdirako lekua eta birika berde txiki bat herritar guztientzat. Parkea zeharkatzen duten oinezkoentzako bideak. Errera, jolastokieta eta ondoko auzoetako goi eta be eremuak hartu eta jolasteko diseinatuak. Jarduera ekonomikoetarako eta jarduera soziokulturaletarako eraikin bat izatea. Plazarekin zuzeneko lotura duena. Altzako goiko aldean, Errerarekin batzen duen igogailua eraikitzea, mugikortasun aktiboaren sustapenean eta garraio publikoaren konexioaren sustapenean oinarritutako diseinua. Eta hurrengo jarduerak onartu izango dira. Elkarrizketa alderdiekin, plan orokorraren aldaketa puntuala ez babesteko eskatzeko. Kontzentrazioak eta beste ekimen batzu.
Errerak hiriko gainerakoen eskubide berberak dituela aldarrekatzeko, eta premiazkoa dela gure herria birsortzea eta hornitzea, ekipamendu, espazio libre, parke eta lorategiekin.